ber, nongoa zen. Tomatea, irugiarra, gero... Saltza igual, edo hori azkenean? Saltzen behar dut, oin saltzakin jarri banetzen. Karo, gero, honi, ateatzeko, karo, gazta nahi nion hemen jarri. Ogiarekin gero buelta eman. Ingo duena, ogi gainean buelta eman, gazta jarri, arrautza gainean, irugiarra gainean, ez. Boa, ez dut aurkitzen. Ez, nola. Ogi hau ibiliko hangoa. Zeina, bai. Bai, ikusi. Bai, tamainan sartzen da. Justu. Bai, arizkorretak hori Uste esaten. dut, hemendik lagun asko aterako zaizkigula, eta igual ogia mamarko Honekin dugu hobeto. betetzeko. Ondi da, Alberto. Eta Ez que beste da tamainekoa, hau eskatu genion, handia, eta jarri dio molde hori gainean, esan ditzeko gehiagizea, ez dela gargantua izan barbara, edo dragoia jateko, Vale, benetan, eskafatzen nahi zaitait. Letxuga ez dio? Galdu ingea. Benezetz. Letxuga jarri behar dio? Letxuga. Hamburguesa letxuga beni. No jaten du letxuga. Inok ez du jaten letxuga da. Ez du, ogia nungoa da, ez du esan. Esan emarko du. Bai, konta, miren. Galburukoa. Nun daude? Lekun berrin daude. Bai, lekun berriko kindegi bat. Bai, eskerrik asko galburuko, Hoi da, bai. Arrizko labean egiten dute ogia. Nik uste dut, kindegi pila daudela gaur egun, baina gehiengoak labe elektrikoa erabiltzen dutela, ogi kongelatua, eta, atzo gauean egindako masa, aurreko eguneko masa, eta... Ogia. Ogia. Bai, benetako ogia, hori da. Hemen izan gendun guk, berako gozogiat, eta arek esaten zuen. Ni nire gozotegian gasolinarik ez dut saltzen, ez erosi ogia mesez gasolindegitan. Zesta ogia. Da. Zenbat arrazoi, Bai. Beste itxura bestea politia bada, hori dago pixaten, egosi. Ez? Hauek saltzen du gasolindegin de bai, Baina, bueno. Beraien ogia? Bai. Bueno, gasolindegi batzuetan beraien ogia, nik ez Hola, bota dez. Ez, oso ondo, hori argitu behar da, baina ez daukaten labe batetan ez da ikusten ogia egiten, ez? Ez, baina, bueno. Ez dut espositorea ogiakin, bai. Hau esaten duena, gasolindegi batzu daude, daukatena labea, bai. Horietan ze ogi erabiltzen da, horietan. Bai. Hori ez da ogi hau. Hori ez da ogi hau. Hori nahi genuen esan. Hau zurea da, parkatu sartu egin. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Oso ondo konpontzen gara gu, Komo nahi nizueko basula. Nahi ez euri esko paspare. Horrek ez du mozten eskorik. Bai, mozten du Bueno, baina. zakit ba. Vale, ba. Venga, hau da, redoble eta amor esaten dana. Ondo, turrieta. Vale, hau hemen. Hau eskina batera. Beira, denbora juten nahi zaigu, 50 minutu guaz ja. Letxuga eta garbituta utziko du, pixkat hau jasoko dugu, eta ukingo du ja dena montatzeko, ze bestela hau jaten gero ordu erdik utxinez beharko dugu. Ointxe gato zuentzako erlojutxo bada, baina guk hau pixkat olan jaso ingo du. Bueno, aurratu pixkat, holandesa indugu hortako, bi arrautza gorringo, ardo txuri koiarakada bat, limoi koiarakada bat, eta ero indiguna gurina. Eta eratzen da holako mahonesa, epel bat bezala, hau itzalduko duia. Letxua eta tomatea eta behian jarri dizkigu, ze politia egiten da, argazkia normalean nola izaten da, ez? Gero, irugiarra, oin, a ber, nola da? Oin gazta. Bai. Vale, oin gazta. Gazta, gero arrautzak, ez, gero kipula eta gero arrautzak. Eta arrautzak nasiko dituzu saltzarekin? Eta ero, gainean botako diot, arrautzak gainean saltza botako diot, botako dio espeletako piperra, eta gratinatzen sartuko du labean. Eta gero hartuko dugu maindira, tapatzeko jateko hori, ez? Maindira ez dakit. Hartuko maindira tapatzeko eta gero sista botatzeko. Vale, orduan esan dugu, oin kipula. Kipula, ondo, hau, kipula barazkia da, eta azkenean gu garbi jatea gustatzen zaigu. Hau da, altzoko erraldoiak, olako... Olako zerbejan. Beito, dragoiai egunero, olakoa prestatuko bat zioten, ardi gutxi joango zituen. Horrelakoa prestatu behar zioten. Eta orduan etzan burrukan ibiliko inokin ez ezer. Bale, oin arrautzak, zemak abitzen dira, nik zein ditut, baina... Bat... Hemen atzean dana da... Txistua dario dela ordanak.
Vale, hau... Jarriko izkego, ez? Bai, Ja jarrita. Behin arzita... Tarta bat emateo. Honek altura oso handia ez da behartzen, no? Zanpatu behar, eta gorringo egingo du. Hau izango da, konduetatik gola erortzen jane da. Bai. Eta espeletako piperra. Labea gratinatzeko daukago, piper pixkat... Eta hau labera doa. Jaun Andreok, beraz, mendukilloko, killo eta pikuko hamburguesa. Ze honek, hau gero pixote mar dugu. Aber zeman pixatzen duen. Ui, ez da kabitzen. Houston, we have a problem. Aizu, txoriene bak izue improvisazio pixka badaukala eta... Ez da kabitzen. Hemendik ETV-ko zuzendaritzari labea handiagoa eskatu nahi dugu. Hori bandeja barik, bai. Aldala egurrezkoa, ero arriskolako labe bat. Bost minutu, gratinatzeko eta ointxe gatoz, aldun, bueno, izara batzun bilagoaz, ointxe gatoz. Ene badat. Doctor, ¿qué han sido? Trillizos. A ver. Bueno, platera kaskurik ez du pixatuko. 3 kilo terdi. Ostras. Kalkulatu platera kilo bat ez du pisatzen, baina bueno. 3 kilo terdiko hamburguesa egin du. Elbide elektroniko. Bota, gente itxuiten dago. Mendukilo.com eta telefonoa 948-60-60-5. Vale, oso. Ja, hori da errexena. Oin saia nola egiten da. Hau zapatu, emarko da pixatu. Danon artean, Bat, Bi, bita, hiru. Oh, lo loko! Qué buen. Vale. Parkatu, A Ez ver. dut aguantatzen, oso itxura. Chaval. Mira. Fua. Eta oin. Nola jamar dugu hau? Bakoitza entza satitxo Beira, bat, plater batekin eta hau da janda CD jan. bat, Kanparazio aiteko, ero 2 bat. Bai, eskua jarrita, Vale, Bai. Hartu gorko irukia, bat. Baina, zutzako. Tarako dut. Ez Bai, duzu ez? izango. Alda. Emango dizu servieta bat, miren, igual. Bai, Bana, ero, bana. bai, papeltxo bat. Ero, Eskerrik asko. bat, eta... Beste platertxo txiki bat, ez da hau. Hemen ez daukat. Hemen txe, beltzean, venga. Hasi nahi zunean, Bueno, itzango zaituztet, esaten da itzaren bardela, ez? Hiru, Itzango dut. ez, hasi lo zen. Ez, igual zu lehenengo, ez? Iepa. Ai. Hortxe. Hau dago? Vale. Eta hau, bueno, repartizioa beti ondo Zer inbar zain? dienez. Hoi dena zutzat. Claro, hau neurria bakoitzat. Nik hartu Nagusia dezinetik. beti jaten du gehiago. Ia. Jo, nola hartuzu. Bueno, nik ara egin goiotuzka. Labana eta Itzala, Bai. Oso ona. Bueno, hau dena... Ora. Eskerrak hemen Erregine bezala. fundamentuzko norbei dagoen. Eta, bueno, bau dana mendukion daukazue. Nafarroa aldera gerturatu, eta horako hamburguesak eskatu. Ez da prestatuko izkizuete, baina. Arra. Nun batzen bai, seguro. Hori da.